Bidasoaren ibaiaren ahoan, uraren eta lurraren arteko mugan, Hondarribia dago. Hemen, Gabarrak, mendeetan zehar, eguneroko bizitzaren eta tokiko ekonomiaren parte izan dira. Gaur egun, Gabarrera aktibori geratzen ez den arren, bertako historia eta oroitzapenek bizirik diraute herriko biztanleen oroimenean. Mutiko eskortatik hasi naizen Irriluen joaten atxa eta bere launa, Jose Agirrekin, eta ibili naiz geina Almejatan, Gabarrakin. Baina ezagutu dut nola ibiltzen ziren, bai Hondarrak arriuan, zimaurro ematen baratzetara, belarra ekartzen, egiten zuten berdurare ekartzen, eta holoko hori, lesoia konpontzeko soiak ekartzen, otepes. Gabarra izatia zen hiri pareja izati bezala, o kamion bat, o Gabarra batian, Gabarra oso importante zen. Baserri askotan zegoen, Gabarrak, Txikitan, nire aitonarekin, berarekin joaten nintzela bidai misteriotsu batzuk egitera. Oso bidai motxak izaten ziren minon intensoak. Eta bazokan misterio gozera zati handi bat, hor zeuden guardiak eta... Almejatan eta guatzen nahi nola joaten ziren Gabarrekin Almejatara. Eta geho jolasten Gabarretan asko, lehorren zenin, saltatu Gabarrera eta ardo botilere atzeko aldien nola gordetzen zinten eta urareko atzen honi. Niretzat zen gaur normala, zetik han ikusten genuen. Eta ez genuen gauz berexia bezala ikusten, gaur egun bai, ez direlako. Pues que familia leheno hortan bizitu diela, hortikan, eta eguneko gila, guanez, impensable, un medio de vida, baina leheno ala zen. Atxa ibili zen, bere garaian hori Hondarra kargatu, eta graba, eta ematen zuten Calle Santiago Irungora deitzen ziotena La Bañera. Han iten zuten deskargatu. Ura bian kargatu Gabarra eta urakin batian deskargatzera. Dena palas, dena eskulana zen. Mutiko eskorten joanketu naiz. Oroitzen du nire aitona, maonesko galtza eta alkandorakin, belaunaraino bilduta jasoa, eta hanka hutsik, eta ibiltzen zela Gabarraren albotikan, makila luze batekin, bultzaka atzetik aurrera, eta urtxantxan hori hartzen ziren ergan, txak, eta luze, poliki binen, luze. Inoi saiatu ginen, baina okertzen genuen barra. Ezan erreza, zeren, klaro, makila bultzatu behar duzu, baina oinez zoaz albotikan ere, aurreraka eta makila beraka, gero arrastak ekarri berriz. Atzetik aurrera, aurrien sartu, eta bultzaka faten zeinen atzenean, eta berriz aurrera nola faten zeinen behiraka ikusten zuen nora joak izan, pues alde batetik jo, ero bestetik jo. Había vivido por esa Gabarra, o sea, para él tenía una importancia y simplemente pues mantener ese legado era como mantener en parte el sentimiento hacia mi Ayona, era como un respeto, ¿no? Para que no muriese en Amute, también esa Gabarra, pues como se han muerto muchas cosas en Amute, te quiero decir, huertas, gabarras, vamos. Tú si vas a recolectar información sobre gabarreros o gabarras en Hondarribi, es que te cuesta un montón.
borta izaten zen altza zuzena izaten da, eta hola lorillera zerbait holat, eta burnila, areri sartua hitze bat, minon muturre sorrotza. Karo, urain barzen sartu gero lanien aitzeko kabarra areri letutzen zen, bi sartzen ziren, garrarra beki, pues igual 80 o lo que sea, sartzen zena, eta bultzatzeko, bera, borta beudek. Pala handi batzuk, rematxekin eta gero kiderra hola kurbekin hola hartu bezalak uratikan atera ordukoz, pues, korriente atetzen zin igual ondarra eta horretik biltzen zin palak handiluak. Txukapala deitzen zaiona, hola eurrezko kajoi bat izango zen bezala, kierrakin. Txukatzeko egurrezko pala zabal bat, kostila tartin sartzen zen bezala eta gainantzikoan aingula bat ere oharriko eskor bat, eta palak, tardo botilak, hori bai, obligau. Izan barze duzu persona bat indartsua. Bai. Eta fina, eta legala, Eta eskatzen dizute, gabarra bat ez dakiz ematen da ondar, eta eraman behar duzu, hitz eman duzu. Garai hartan hitza zen. Ostra, joan behar da. Negu gorrian hotz egiten duen hotzakin. Eta etzen kalefazio hori eta hartu, eta arropa ere, ze arropa zen garai hartan. Eta orduan, ostras. Sasoien neguan, remolatza bila kabarrekin. Orduan kabarra izen, transportia. Ez behizen beste gauzik. Ez kotxerik, ez kamionik, ez hostik. Babakarra, deskarga kabarra eta martza herriberra. Remolatza kargatu eta remolatzakin Santa Graziko erbita bagizu ondan. Santa Grazia horrara. Horrara katu ditu. Zabare esate ziten, areri kanalian begilek itxi eta borta sartu eta ja jakin zinun zegoen, Zeun nola, ze ondua zen eta ze eskutan igual ondarra o ze zen, are jakin zin gabaz utzi dozen basterrin eta esmatzen zula. Haiek, beste ordu asko sartuta, un medio bida. Gurdileak eta ere, egiten zuten, itxe ondo samarrien zutenak, kargatu, zimaurra eta beste aldera pasatzeko. Baratzi ez zuten gehienak, baserritarrak asko zuten herriberan ere, eta playa hundien. Guazen, Martitxo guazen, eta nora, eta guazen, fan behar dugu playa hundira, eta ekarri nugun, kristona zen hori pila. Beharra sortzen du ondarra behar izatia, 8 gabarran ze bizia zegoen Santa Grazien gare batean. Eta mendelun, zein pentsatuko lukean kontatzen kargatu. Esate ziten demaetan, aroia esperuan neguan hotza zula, ez zela guan bezaloko arropa eta plastikozko zako bat sartu eta gerrilan lotu eta arekin noten ziren esperuan hotzai kontraitekoz. Tenía historias bonitas, pero también lo había pasado muy mal, en noches sin dormir, salir con viento sur o hacer un viaje con viento sur, pues debía de ser, vamos, el doble de curro. Luego el tiempo, pues yo te digo que mi Ayona era un friolero de la hostia. O sea, aquí en casa, vamos, la calefacción a tope y siempre hacía referencia a, pues, tú no sabes el frío que he chupado yo en la mar, en la gabarra, Entonces, ¿el frío? Sí, también. Gero bihazu bolen bazan, zubilen gotxie, puente internazionalak, jartzen nugun batela, lagun bat ireke, generalen me tokaba, de txotxua, eta kabarrari letua eta tireka. Bat bortakin lagundu eta bestiak arraunakin itxeki, pasarte. Kabarrak ondartzan eta biltzen ziren. Nik atia itxuziot, ostien denboala etorri eta kabarrak ondartzer dirdian jata izi altxatu eta bueltaka hola kabarra zuan da dios. Eta portu pasaitzi ziten. Erreketatik gero bidasoa bukaera inguruetan ibiltzen ziren. Orduan mugan zeuden. Zen ibilbide luzea, beraiena,
baina oso esanguratsua. Eta konpondure bai zenbaitan, egurren bat usteldu balin bat zen, hori berritu eta gero ematen zaion fitxa pintatu eta pixka gogortzen hasitzen zenean, botzen zen ondar pixka bat gelditzeko sakarra, zertik gero beruekin, bero handi egiten zenean, pixka egiten zen beratu, errepidea zubilen ondotikan, Aripuertoko paret arte, zagon kai bat. Gendu zuten, egin zuten pareta alto bat, eta gendu zuten, eta hau gero txol berandu neina da ramplau. Nion, egiten zien konponduan, bai barkua, batelak, eta kabarraketare hor. Eske bestik etzen. Eta bekorrotan joaten zin kabarrekin ondarra ganauen azpilek eta amatekoz. Jaisten zuten goitikan kanteratikan harriak, eta idiekin gordian jaisten duzuten, bekorrotaraino. Eta han harriak kargatu, eta eramaten zituzten gero errekan zehar, ibaian zehar, etxeak egiteko eta hemengo etxe guztiak, orduan garaiarietan, horko harriakin egina zeuden, orgoiko harri gorri horrekin. Nik gehien bat ikusi dudana hemen zen ondar horila, eraikuntzarako. Mirentxu eskola, gaur egun nola da, Ama Guadalupeko eskola. Hor Mirentxoko aurri hortan kargatu, kabarren kailatzen zuten. Jaisten zen Maria eta hor zen sekulako ondartza, horila zen ondarra hori. Kargatu eta gero Mariekin flotatzien txera. Ondarra ez erortzeko, zuekin baino kargatu eta gero palakin, palaren bizkarrakin, forma, baino badakit, baita ere hartzen zutela ondar beltza zelaiak betetzeko. Osea, zonalde hau materiala kargatzeko eta altura emateko. Osea, hori egina dago eskuz. Hau dena eskuz egina dago. Portua zagon, hemen Maidania zubilen hola da bekorrota joateko, horren iskubi galdian bertan, beste bat aurrexo, bekordara joaten den malda horren onduan, bestie zen katxolan, eta bordatxoko onduen ere bazen rampla bat pasatzen zena katxolako lurretara, horara, antzen beste kaia. Lamedan uan depuradora den hortan, eta gero Santa Grazien. Santa Grazien ere zuen bere kaia. Ara deskargatzen zuten, eta gero handikan gurdilekin karriatu. Ez gera jabetzen ze ibilbide edo ziren, baina garaian, bazeuden hor kilometroak, gabarrez egiteko kilometro asko bazegoen. Mendelu eta jaizubia hor bat diren. Osea, Hondarbilan gogoratu behar da, 250 baserri izan du direla. Bere behiak eta bere gauzak. Tantxusketa gainetik. Osea, 200 eta orduan hor gabarra izan da oso importantea. Eta niztut, claro, hori da, garraio sistema bat desagertu dela. Se hacía era mucho el trueque, sobre todo los gabarreros debían de ser gente de caserío y muchas veces pues eso, cogían arena, cogían piedra o para hacer un caserío, para mantenerlo, para hacer reforma, lo que fuese y luego estaban los trueques, pues igual le daban comida o... Gabarreroek hainbat gauza auzolanean egin zituzten. Lezoia eta bideak mantentzea horietako adibide bat. Geinak ere ibiltzen ginenak hor, lezoia konpontzen eta lurren itxuguroko eta herriberak kontu iteko ure sartzeko. Eske denak ere interesatzen zuten. Bazen playa handi izena zuna plai bat, zertik bada playa handi herribera eta besti zen playa handi islote bat. Han atetzen zen belarrakin izaten zen hori, zaina, klaro, tepi egiteko behar duzu zerbat landare. Orduan egiten ziren takuak, palerrakin rak, eta gero paraxaldigin kargatu. Gero lesoiten jartzeko. Lesoien esaten, hemendik joaten zen, han herribera guzila egiten zen. Idorretiken lagun batzuek listatzen ze zona zen ondatua, eta gero han tepiek sartu.
kabarra faten zen, eta bueno, hemen bota lau zoi, hemen dozena bat, oan ez dakiz zer. Eta faten ginen, pues, 2-3 gabarra dena tepez betia. Hori iten zen, ena usolan. Seguro, bazauzkala bere alde txarrak, ere, ez zela ofizio arrasa izango holako gabarra bat ondarrez beteta zaukan pixuakin hori dana mungitzea eta kontrolatzea. Eta marean menpe egotea, beti marearen kontuan ibili behar, marea gora eta marea bera. Eta kontako bidea baldin mauzu, on zaitez zai. Aroia, eta aroia joaten du gaunero, aroi bakotxetik igual ordu laurden bat aldatzen joaten da gotio beti, eta areka intzen du. O eguneko aroia, o gabako aroia. Egun gaurko bestelako aizia eta segun eta Maria alde edo kontran, lana da. Egun batean 2 aldiz egitea. Mariak aprobetxatu eta 2 aldiz egin behar duzu. Osea, da 2 aldiz kargatu, 2 aldiz deskargatu. Askotan baita, Maria nola zagon, amutetik joateko ere, Maria bilan dagolarik ezin da joan. Orduan dena Mariakin zuten, lan asuntoa dena zuten Mariakin. Eta Maria txolgoian bali mauzu ezin duzu kargatu. Ya ha subido o bajado mucho lo que sea, igual sí que tenían que hacer noche fuera o posponer la salida por tema de marea. O sea, al final las mareas eran fundamentales para hacer el trabajo de la gabarra. Ura beti joak izela, ja joan behar zenuen. Barkua enkailatu minen leheno. Eta gero arrantzako sasoia o aroiain, eta gero urekin batin berriz ere gora. Erabilera arruntez gain, kabarrak kontrabandorako ere erabili ziren. Muga badaukagu, muga hori artifiziala den zerbait da, baina baita ere aukera ematen zuen produktuak alde batetik bestera isilpean, hau da, edo zergarik ordaindu gabe, edo debekatuta zeudelako horregatik isilpean ekartzea. Lehen mailakoak beharrezkoak zirenak Hondarribian, baserritan edo portuan dena delakoa, ogila edo penizilina segurazki, eta bigarren mailakoak ere bai, hau da, bestaldetikan produktuak ekarri edo bestaldera produktuak eraman, baina gero horren salmentarekin etekin ekonomiko bat edukitzeko produktuak pasatu ziren ere. Eta baita ere, hori ez dakit ze mailan kokatu beharko genuke, baina personak ere pasatu ziren. Garai batean Portugaldar asko paperari gabe, isilpean pasatu zituzten bestaldera, eta modu bat izan zen Hondarribitik gabarrez eramatera bestalderaino. Hondarra ekarri bartzula, eraman bartzula, hori zen bere lana, bere lana hori zen. Baina berez ekartzen genuna eta joaten ginen zen almegen bila. Hendaiako hondartzetatik ondoan zer almejak biltzen, jaso, erakutsi zigun nola bildu almejak, xulotxo nola egin, eta gero izkutatu hondarren azpian, almeja horiek oso ospetsuak ziren, Donostiko jatetxeak etortzen ziren almeja horiek erostera. Eta almejero deitzen zioten, bai, Fermin González, bai. Nik uste dut negozioa almejak zirena, bai, hondarra ez zela hainbeste negozioa, bai. Doble fondo horiek erabiltzen ziren, kamioietan edo kotxetan edo, eta orduan kasu honetan ere gabarretan. Gero gainean jarriko zuten legalki edo eramaten zutena, baina gero azpilan zeukaten doble fondo hori. Bai, eta kamionan txasisek eta kabar azpien ekartzen ziten. Lehenuz, behitzen deuzen menta alambrekin lotuak. Contrabando que la gente igual que se piensa que es drogas y tabaco, cosas que al final no, la sociedad en esa época pues no tenía tanto acceso como tienes ahora. Testuingurua hori da, beharrezkoak ziren produktuak ekartzen ziren, etxerako ekartzen ziren, baina baita ere gero hori, fabrikak edo lantegiak martxan jartzeko. Estatu Espainiarran ez zegoen dena deusestatuta zegoen. Josen Kabarra jarri zen toletak, eta han haitu zen ikasten Los Usategita, Bidania, hor gero bandera ekarri zituzten mutil horiek, hor Kabarra hortan ikasi dira Arraunian. Arraunien ibiltzen ginen logo Kabarrekin ere. Aurri bi toleta garri, hemen bat, bortakin hori biltzen da, hila marrien, tozal portzizgumen aurrien, itxeita, eta bi Arraunekin. Bi Arraunekin. Aize ondile bat zen altatik nahi zizun zuritzen zizun. Aten ez behizun patroik eta utzu, eta hor duen buelta mani buel, Kabarrak.
Atxa eta beste sozioa atzien txopen iseita, eta nik arraunien ematen nuen, kabarra eman tekarri. Ordu betean portu nion, eta beste ordu bete gora. Paso por Amute y cada vez que paso por Amute, o sea, se me hace muy raro ver que no está ahí la gabarra, o sea, es como, ostras, no está la gabarra. Badaude hemen ibaian ondolatutako gabarrak, oraindik kostilak ikusten direnak urteak eta lamate urpean, eta ematen duten desastre baten zea, irudia. Ahaztua, erdi usteldua, erdi jana. Garai baten izan zen, katxarro importante bat ez, jende familia bat hortik bizi zen zera bat, utzia ahaztua eta historiak ondolatu duena, lokatzen artean, usteldua. Hasi zinean txupoiak eta barko handiek horiek ez zuten, haiekin posible kompetitio. Mejores carreteras, maquinaria, chuponas para sacarte la arena, el todo, o sea, todo lo que tienes ya, pues claro, ¿qué ibas a estar tú? 6, 8 horas sacando arena a pala, a mano, teniendo una máquina que en 2 horas o en 1 hora te saca... Niri usten dit romanticismo zati handi bat bai. Lasaitasuna, pakea, oreka, naturarekin bat egite hori, minon bat egitea, esan kautsik lokatzean sartzearekin bakarrik. Bat egitea zentzu guztietan, naturak ematen dizuna aprobetxatu atera, eta gero hori berrera bili. Eta zuk hori beste bizi bat eman horri, ez? Ni baizu egingo nien, kabarrekin, kabarra buruen gainen jarri eta venga, segi, haiek nola itxusten gauzak, zein den kapaz, eta hori ikusten da gizona, gorputza, zemaz nola gortzen zin saio batin, juanta etorrin, korrintikin eta kargatu ondar pixar batekin Yo tengo la suerte de haber tenido una Jona que fue gabarrero, entonces, pues bueno, algo conozco, algo he visto, saber más de cómo han vivido, no solo eso, cómo se construía la gabarra, también verles haciendo la gabarra, ¿no? Que también sería un tiempo y creo que también había gente muy buena, carpinteros muy buenos, todo eso también creo que es importante, ¿no? Y la gente no lo sabe. Esaten den bezala, que norbera jakin behar di nundik etorri den, eta noa joan behar duen, ez? Gure semeak, gure ilobak, gure bilobak, jakin behar dute ere hori egon duzela hemen, nola ibiltzen ziren, ze funtzio zeukaten, zetalako, eta ezin dira ahaztu gauzoiek, zeren gure historiataz zati handi bat izateaz aparte, badelako kultura bat. Hondarribian, gabarrek arrasta utzi dute herriko historian eta kulturan. Bere istorioen bidez, lanbide bat ez ezik, denboraren joanari eutsi dion bizimodu bat ere aurkitu dugu.